también es cierto que no estamos teniendo más solicitud o más demanda de euskera, quizás porque estamos ofreciendo otro idioma, que es el inglés. Estatuko araudiak galarazten du atzerriko hizkuntzako C1 titulazioa betekizun eskatzen duten oposizioak deitzea. Hau horrela da. Dena dela, Nafarroako Hezkuntza Departamentua saiatu zen araudi aldatzen autonomia bakoitzak eskumena izan zezan deialdi bakoitzean. Titulazio hori eskatzen zuen ala ez, erabakitzeko. Isabel Zela Hezkuntza Ministroiak sarbideko erregre dekretua aldatzea proposatu zien sindikatuei. Eta sindikatu guztiek, bat izan ezik, erabat baztertu zuten proposamen hori. Nafarroan ere, LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT aldaketa horren aurka agertu ziren. Estatuko araudioa aldatzeko ezintasunaren aurrean, bide arriskutsua eta desegokienetik jarraitu zuten, segurtasun juridiko falta handiarekin. Irakasleak funtzionalizatzeko eta kontratatzeko foru lege bat idatzi zuten, atzerriko hizkuntzaren profila eskatzen zuena. Atzerriko hizkuntza ofizialak ez direnean. Paire legearen aurka bozkatu zuten alderdi politikoek, gerora parlamentuan egonkortze dekretua eztabaidatu zenean aukera izan zuten ingleseko hizkuntza eskakizuna zuten plazak entzeko, baina ez zuten egin. Gainera, Nafarroako gobernuak bazekien lege hori konstituzioaren aurkakoa izan zitekela, eta beraz, Remirez kontseilariak akordioa lortu zuen Espainiako gobernuarekin, Konstituzio auzitegiak elegitarik jar ez ezan. Honen aurrean, 2022ko udan, Estelasek erabaki zuen elegita jartzea, pairen legetik sortutako dekretuaren aurka. Egonkortzeko merezimendu lehiaketak burutu baino 10 hilabete lehenago. 2023ko ekainan, Nafarroko Justizia auzitegiak errekurtsoaren kontrako epaia eman zuen. Eta deliberatu genuen gorago jotzea eta kasazio errekurtsoa aurkeztea. Espainiako auzitegi goreneari. Urtebete baino gehiago izan ondoren, auzitegi gorenak errekurtsoa izapidetzea onartu du. Hau guztia horrela izanik, Estilasek ezaki gorenaren epaia zen izanen den. Gure helburua ez da inor desfunzionalizatzea, hori argi esan nahi dugu, gure helburua da pai legea geldiaraztea. Horregatik, Estela sindikatutik pertsona horiek guztiek bizi izan duten egoerarentzako konponbidea eskatzen dugu. Azken egunotan jakin dugu auzitegi gorenak Estela sindikatuaren kasazio errekurtsoa izapidetzea onartu duela. Prozesua luzea izanen da, eta hilabetak pasako dira epai bat eman arte, baina argi dugu, epaia edozein izan da ere, Jimeno, Unzue eta Nafarroko gobernua direla erantzule bakarrak. Haiek hartutako erabakiekin martxan jarri zuten ziurgabetasun juridikorik gabeko prozesu bat, eta orain, elegite baten ondoriak zeintzuk izan daitezken jakin gabe, saiatzen dira haien burua zuritzen egoeraren erantzunkizuna Steilas sindikatuari leporatuz.